Aroztegia hirigintza proiektuaren lanen aurka egindako protesta ekintza batzuengatik 20 urteko espetxe zigorra eta 56.000 euroren isunak eskatzen dizkiete 7 herritarrei. San Anton eguna ospatuko dute Hortziralean Ilbeltzaren 17an Elizondon. Nafarroko gobernuak BSH-ko batzordeari industria ministerioarekin eta enpresarekin duen lantaldean ahalik eta determinazio handiena ziurtatu dio. Aierdi kontseilariak izokina muarrain eta kabiarra ekoizten duen enpresa nafar bat bizitatu du. Nafarroko gobernuak 41,8 milioi euro baino gehiago jarri ditu toki erakunden eskura 2026-2028 arteko inbertsiotarako. Osasun departamentoak bularreko minbiziak goiz detektatzeko Nafarroko programaren unitate mugikor berria aurkeztu du. Atzo jarri zen martxan Lesakan. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuak 4 furgoneta berri erosi ditu parketako laguntzailentzat. Iruñako ibaietan egin diren laginketetan 2 arrain espezie inbaditzaile detektatu dira, loina eta perka amerikarra. Arozteiko akanpada ingetik denera 20 urteko kartzela eta 56.000 euroko zigorrai 7 laguni. Kriminalizaziorik ez. Aroztegia hirigintza proiektuaren lanen aurka egindako protesta ekintza batzuengatik 20 urteko espetxe zigorra eta 56.000 euroren isunak eskatzen dizkiete 7 herritarrei. Auzipetuen aldeko Aroztegiko elkartasun komiteak kanpaina bat abiatu du absoluzio eskatzeko eta arekin bat egin du Baztango batzar nagusiak. Batzar nagusiak pasaden urtarrilaren 2an onetsi zuen auzipetuen aldeko mozioa, aldeko 25 boto eman da, kontrako 2 eta 3 abstentziorekin. Aroztegia proiektuak aurrikusten du Baztango Lekaroz herrian 228 etxe bizitza 4 izarreko hotel bat eta golf zelai bat eraikitzea. Nafarroko gobernuak proiektua udalez gaindiko plan sektoriala udalerriz gaindiko eragina duen plan gisa tramitatu zuen 2015an. Tresna horren bidez Baztango udalak lur hoien gainean zituen hirigintza arloko kompetentziak bertan bera geratu ziren. Eta Nafarroko gobernuaren eskuetara pasatu, hau da, udalak ez du erabakitzeko gaitasunik. Bertzetik aipatu ere Baztango udalak atxikimendua adierazi diola otsailaren baterako manifestazio deialdiari, auzipetuen absoluzio eskatzeko mobilizazio izango da eta Iruñan da egitekoa. Aroztegiko elkartasun batzordeak zabaldu den ohar batean adierazi du oraingoz Baztango 10 herritako batzarrek egin dutela bat auzipetuen aldeko manifestuarekin eta otsailaren baterako deialdiarekin. Hauek dira herriak Amaiur, Erratzu, Arizkun, Azpilku eta Elizondo, Lekaroz, Arraio, Zoronoz, Mugairi, Berroeta eta Niz. 2021ko apirilean Aroztegiko lanak geldiarazteko egin zituzten protesta ekintza batzuengatik epaituko dituzte auzipetuak. Kanpaldi batean parte hartu zuen proiektuaren aurka. Akusazioak talde kriminalak antolatu bat osatzea egozten die, eta derrigortze eta bortxa delituen erantzule izatea. Urtero egiten den bezala, Baztango udaletxeak eta Elizondoko zaharretxeak San Anton eguna antolatu dute hilaren 17irako Hortziralerako Elizondoko plazan. Goiz osoko gitaraua izanen da, lehenik txistulariak izanen dira, 11etan baztan zopa jateko aukera izanen da, eta ordu batetan zozketa eginen da. Zozketako txartelak eskuragarri daude dagoeneko euro baten truke eta lortutako dirua zaharretxerako izanen da. Animaliak bizirik zozketatzeko debekoa dela eta 4 sorta banatuko dituzte. Lehenbizikoa 500 euroko baliokoa, bigarrena 250 eurokoa, hirugarrena 150 eurokoa eta laugarrena 100 eurokoa. Nafarroko presidenteak jakinarazi dio eskirotzeko BSH-ko enpresa batzordeari ahalik eta erabaki handiena hartuko duela lantegirako alternatiba bideragarriak bilatzeko industria ministerioarekin
Madrilen adostutako enpresariekin egindako lantaldearen esparruan. Lehendakariak enpatia osoa bermatu die langileen ordezkariei, Eskirozeko lantegiaren jardurarekin jarraitzeko prozesuan etxetresne elektrikoen talde alemaniarrak hasiera batean jakinarazitako itxieraren ondoren. Hiru aldeko lantalde bat sortzearekin batera Eskirozeko lantegiaren jarraipena eta enpleguaren babesa ahalbidetuko duten irtenbideak aztertzeko Nafarroko gobernuak enpresa batzordearekin batera komunikazio bide iraunkor bat ezarri du, gizarte ekonomiaren eta lanaren zuzendaritza nagusiaren bitartez. Lehendakariak gaineratu duenez, Nafarroko gobernuak ez dio uko egiten Eskirotz lantegiarentzat egingarria den zein eszenatokiri eta nola nahi ere berrindustrializazio aukera guztiak aztertzen ahaleginduko da. Nafarroko gobernuaren, Industria Ministerioaren eta BSH-ren arteko lantaldeak Eskirozeko lantegian dauden azpiegiturak eta talentua aprobetxa ditzaketen industria proiektuak identifikatzeko lankidetza estuan aritzeko duen premisatik abiatuta. Jose Maria Ayerdi Landagarapen eta Ingurumeneko Kontseilariak kabiarra ekoizten duen Nafarroko enpresa bakarra eta akuikulturako berrikuntza eta ekoizpen iraunkorreko ereduak bultzatzeko bere departamentuak eman berri dituen laguntzen 3 onuradunetako bat bisitatu du Jesan. Kabiar Pirineak Jesako bere aztegietan azten ditu Amuarrain, Asalmonatua eta Esturioa. Hoietatik abiatuta, produktu freskoak, ketuak, hainbat ontziratze eta erdi konserbak edo arrautzak egiten eta merkaturatzen ditu kabiarraz gain. Landagarapen zuzendaritza nagusiak ebatzi berri du 600.000 euro ematea akuikultura enpresetan ekoizpen jasangarriko prozesuak berritzeko eta hobetzeko laguntzetarako. Zehazki, enpresa hoien onuradun izan dira aipatutako Pirineotako kabiarra, Amaura Ligin, Lekarozko Arraiz Aztegian eta Leitzako Amuarrainak. Enpresa honek jatorri deiturako 1000 tona amuarraina salmonatu baino gehiago ekoizten ditu urtean eta 8-20 kiloko eta 12-14 urteko 20 tona esturio. Kabiarra egiteko eta gourmet kanalera bideratutako haragia ekoizteko prozesuetarako. Enpresak prozesu horietan diharduten 33 pertsona erabiltzen ditu. Esan eta Nafarro osorik ekoizten duten kabiarra eta amuarraina salmonatua 15 herrialde baino gehiagotara esportatzen dira. Nafarroko udaletako ordezkariek bertatik bertara ezagutu dituzte toki inbertsioen planaren 2026-2028 plangintzaldirako programazio berriaren nondik norakoa. Tokiko programazioari dagokion zatian. Horrela 2022-2025 lehen programazioaldia berragitaratu da udalerrien inbertsioi egonkortasuna eta ziurtasuna eman diena. 3 atalen bidez. Inbertsio programak, determinazio askea eta tokiko programazioa. Aurreko legealdian onartutako toki inbertsioen plana arautzen duen martxoaren 22ko foru lege berrian sartuak. Izandako bileran, Lurralde Koexio Departamentuak tokiko programazioaren atalaren xehetasunak eman ditu. Bertan, tokiko erakundek eskatutako inbertsioak sartu dira. Hornidura, saneamendu eta euri sareak aurrekontuaren 130%, sareekin zolatzea aurrekontuaren 132%, sarerik gabeko zoladura aurrekontuaren 112%, zeharbideen urbanizazioa aurrekontuaren 108%, eta udal kontzejoen zuzkidurak aurrekontuaren 118%. Atal honek 13,9 milioi euroko zuzkidura bat izango du urtean. 2026-2028 plangintzaldia amaitzean. Nafarroko toki entitaten gutxienez 41,8 milioi euroko ekarpena jasoko dituzte. Osasun departamentuak aste honetan jaso du bularreko minbizia goiz detektatzeko Nafarroko programaren mamografien unitate mugikor berria. Eta astelehenean hasi da martxan Lesakan. 1980ko martxoan abian jarri zen detekzio goiztiarreko programa honen helburu nagusia bularreko minbiziaren ondoriozko hilkortasuna murriztea eta hori lortzeko parte hartze handia lortu behar da. 2023an adibidez 83an zegoen.
Hala hasieratik baeketa honek mamografien unitate mugikor badu prebentzio jarduera horren irisgarritasuna erraisteko. Azkena 1998an eskuratu zen, eta denbora horretan erabateko gogobetetasunez bete du bere zeregina, naiz eta azken urteetan hobekuntza beharrak antzematen joan ziren. Azken datuen arabera 2025ko urtarrilan 1980an hasi zenetik 537.759 emakumek egin dute baeketa edo berrikuspen azterketa unitate mugikorrean. Eta horri esker 2054 minbizi detektatu dira, gehienak gaixotasunaren fase goiztiar batean. Horrek esan nahi du programaren xede den biztanleriaren ia 40% unitate mugikorrean arakatzen dela. 2024ko martxoan 17. itzuliari ekin zitzaion eta 2026ko martxora arte iraungo du. 1954ko urtarrilaren batetik 1980ko abenduaren 31 bitarte jaiotako 128.717 emakumeak gonbidatuko dituzte. Astelehen honetan unitate mugikorrak bere jarduera berrabiarazitu Lesakan, eta itzuliaren amaiera arte Leitza, Baztan, Mendabia, Lodosa, San Adrian, Kadreita, Baltierra, Korella, Buñuel, Zintruenigo, Kaskante, Tutera, Lizarra eta Larragako emakumeak gonbidatzea aurreikusten da. Nafarroko suhiltzaile zerbitzuak 4 furgoneta berri erosi ditu eta parke ezberdinetako langile laguntzailek erabiliko dituzte beren lanak egin ahal izateko. 4 furgoneta hauek erosita Herrizaingo Funtzio Publiko eta Justizia Departamentoa jarraipena eman dio Nafarroko suhiltzaile parketako ibilgailu flota berritzeko planari. Plan hori legegintzaldiaren hasieratik ari da garatzen, larrialdiari aurre egiteko, baliabideak indartzeko helburuarekin. Plan horren esparruan Foru Gobernuak suhiltzaileen zerbitzuko flota indartu du 2,83 milioi eurorekin Alsasu, Oronoz, Mugairi, Baztan, Lizarra, Zankotza, Tafaia eta Tuterako parketarako 5 autobomba eta 2 zisterna erosita, bai eta Trinitarioko eta Kordobilako suhiltzaileen parkean zerbitzu iraunkorra ematen duten Bizi Euskarri aurreratuko 2 anbulantzia erosita ere. Iruñeko ibaietan gutxienez, arrain exotikoen 2 espezie bizi dira, loina handia eta perka amerikarra. Gainera, beste 6 espezie autoktono detektatu dira, bertzea mazkarra, barboa, txipak eta muarrainak. Hala eta guztiz ere loina handia da espezierik ugariena, abenduan egin ziren laginketetan detektatutako arrainen 134. Uraren kalitate biologikoa eta erreken egoera trofikoa aztertu eta parametro fisiko-kimikoak eta mikrobianoak neurtzeaz gain arrain faunaren azterketa bat egin zen. Arrain faunaren azterketa egiteko 4 laginketa egin ziren, bana, Arga eta Sadarri baietan eta beste 2 Elortzi baian. Laginketak egiteko arrantze elektrikoa baliatu zen. Arrantze elektrikoaren metodori esker aleak anestesiatu daitezke espeziak identifikatzeko eta ale bakoitza neurtu eta pisatzeko. Hala espezie bakoitza neurrien arabera egituratu daiteke. Aleak neurtu ondoren, arrainak bizkortu eta ibaira itzultzen dituzte. Abenduan egindako laginketetan 8 espezie desberdinatuko 1180 ale harrapatu zituzten. Mazkarra, zarboa, barboa, loina txikia, txipa, muarraina, loina handia eta perka amerikarra. Erran bezala, loina handia da espezierik ugarina, izan ere 402 ale detektatu ziren aztertutako aleen 134. Horrez gain, laginketetan honako espezie hauek ere detektatu ziren zarboa, arrain guztien 110, 115 ale. Barboa, aleen 3,35 ale guztira. Mazkarra, aleen 102, 20 ale guztira. Amuarraina, aleen 125, 3 ale guztira. Eta perka amerikarra. Azken hori, espezie inbadidatzailea da eta Elortzi baian detektatu zen bakarrik 0,08.